Balio ez duena da deusez egitea, eta egiten den guziak du lotzen dira gauza guziak elgarrekin, burasoen ekimenak, xaskarenak, negoziaketa, ekintzak, okupazioak, desobedientziak, guzti horrek, guzti hori ustartuz, ene ustez, gu irabazteko esperantzarekin ari gira borrokan. Gure ikasleekin elkartasunez, horiek euskaraz egiten dute, etzai zuzendua, beraz guk ez ditugu zuzenduko beste ikasleen trebetak.